Iazko urrian ekin zitzaien lanei eta lehen da bizi mugatzeko itxitura jarri zitzaion eraikin nagusiari. Eraistea bera azaroan hasi zen. Aldagela zaharrak baino ez dira falta eraisteko. Eta laizter eutsiko zaio lan horri, trinkete zelaiko aldagela berriak jadanik martxan baitira, eta hoiek erabiliko dira lanek dirauten bitartean. Dagoeneko jarrita dago eremu fotovoltaikoa telatuan, eta prestatuta dago transformazio zentro berrirako gunea. Hau da, esparru osoa elektrizitatez elikatuko duen estadio berriaren motorra. Sute sistema berria ere diseinatu da. Halaber, ureztatzeko erabiliko diren euri-urak jasotzeko prestatu da eraikina, eta gazteen eraikineran zazteko zimenduak egiten hasi dira. Lanak burutzeko epeak erritmo honean garatzen ari dira, eta aurre ikusitako egutegia betetzen ari gara.